Edorta Jimenez naiz, Mundakakoa, beraz Bizkaitiarra, eta hemen nago Uztaritzen asmoa 3 aste hemen ematea da, 3 zatitan zerbait idazteko, geuretik sortua ekimenaren barruan. Helburua hemen ikusten dut, Uztaritzarrek ere irakurriko dutenez, euskara erabili, hemen ohartzen baikara hegoaldean eta hegoaldeko gune indartsuenetan ze euskara erabiltzen den eta zein den hemen erabiltzen dena eta ez dugula batasunerako biderik egiten. Uztaritzek badu kulturarekiko atxikimendu biziki azkarra, hainbat elkarte egitura Ipar Euskal Herrikoak hemen kokatuak dira, hien egoitza, badugu Euskararen kultur erakundea, hemen berean gure inguruan dute egoitza, eta hainbat elkarte biziki dinamikoak direnak, bereziki iauterien kasuan eta ospakizun biziki famatuak ditugu Uztaritzen. Zubiak eraiki behar ditugu eta gehiengoak irabazi kulturarentzat lan egin horretan. Eta elkarre ezagutu eta elkarrekin egon, bidea luzea da. Eta bidea kulturaren bidez egingo da hein handi batean. Eta kultura, ekonomia bihurtzeko gai baldin bagara, errezago izango da Lapurdi eta Bizkaia elkarri hurbiltzea. Edo Nafarroa eta Gipuzkoa herrialdeak ekonomia egitea lortzen baldin badugu kultura. Eta gero elkarren ezagutza da hemen garrantzizkoa eta egonaldiak egitea zezanik ez. Atseginez hartuko nukenik norbait etxean ez, Durango kasokan eta behin baino gehiagotan egin izan dudana. Nahi badugu gure ezagutzea gonbidatu egin behar dugu, zubia eraiki behar dugu eta hemen zubiak eraiki behar dira. Eta alde honetatik ekimena ederra da. Ikusiko dugu zer dakarren ekimenak, ze kalitate daukan gure lanak eta zer eragin daukan gerora begira elkarrezagutza honek. Sentimendu hori piztea kulturaren, euskal kulturaren inguruan pertenentzia edo komunitate espiritu hori sortzea edo garatzea oraindik eta behar bada tipi batzu dira memento honetan landatzen ditugunak fruitu ekartzen alko dutenak geroari begira. Guk zentzu hortan gira sartu programa honetan plazer handiz eta espero dugu bai fruituak emankorra izanen dela egoera ondoko urtei begira.